Aurreko bideoa moztu eginda eta ari ginen kalkulatzen ariketako limitea isa batera dijoanean, baino eskubitik. Eskerretik kalkulatu dugu eta ateratzen zaigu minus infinito, baino eskubitik, baten eskubila hartu beharko dugu 1,000 bat edo horrelako zerbait orduan. Hemen 1,00 bat gehi bat bi ateratzen zaigu zuzenean, eta zati 1,00 bat berbi egiten badugu ere bai izango da 1,00 zerbait, ken bat izango da 0,0 zerbait baino positiboa. Orduan hemen limitea ateratzen zaigu plus infinito. Orain falta zaigu t ariketa. T ariketa hemen daukagu limitea isa batera dijoanean, isa berriruken bat, zati isa berbiken bat. Kopiatuko dugu. T limitea isa batera dijoanean, isa berbiken bat, zati isa berbiken bat. Berdin. Lehenbizi ordezkatuko dugu, beti bezala, limitea ez dugu jarri behar, bat berriruken bat, zati bat berbiken bat, batken bat 0, 0 zati 0, indeterminazioa. Indeterminazio kentzeko, deskomposatu eta simplifikatu. Isa berriruken bat deskomposatzeko, Ruffini. Isa berriruken bat, berdin. Lehenbizi jarriko dugu bat, 0, berbirena, 0 isarena eta minus bat. Probatuko dugu, 0 zati 0 ateratzen bada esan nahi du batekin 0 egiten dela. Orduan bat bider bat bat, bat bider bat bat, bat bider bat bat, eta hemen 0. Vale? Orduan deskomposaketa seguru dela isa ken bat, bider isa berbi bat bat bat, orduan isa berbi gehi isa gehi bat. Hemen ordezkatzen dugu, deskomposaketa egin ondoren, jarriko dugu hemen isa ken bat, bider isa berbi gehi isa gehi bat, zati isa ken bat, bider isa gehi bat. Isa berbi ken bat, formula aplikatuz. Isa ken bat simplifikatzen dugu, eta orain ja balioak ordezkatuko ditugu. Bat gehi bat, zati bat gehi bat. Hau da, 3 zati bi. Eta hau da azkeneko limitea.